Bueno, hau da Gainzuriko ikaslek egindako erakusketa, edo eskulan erakusketa, eta hasteko aurrezkuntzakin hasiko gea. Hemen gehienetan oinarritzen dira emandako gaietan. Eta gero hoiekin batera landu egiten dute urtero lantzen dute artistaren bat. Edo batzu. Aurten, gero ikusiko dugu, Kandinsky, Picasso eta beste bi edo hiru gehiago. Bueno, hemen teknika desberdinak landu aparte, tenperakin, margokin eta holako gauzak erabili egiten dituzte berziklatzeko hainbat materiala. Arraultzkajak, edo komuneko papereko tutuak, eta nahastu egiten dute egindako gauzakin. Hemen daukegu plastilinaz egindako gauzak, eta berriro agertzen die tutu horiek, kortxok, hori egiteko madalenan edo bonboien papertxoak, biltzeko papertxoak, eta hori, tapoiak, garbantzuk. Eta gero, egiteko momentuan, batean hasten die, puntillismokin, material desberdinekin, esponjak, edo pajitak, edo algodoiak, edo gauza desberdinak, bai? Hemen adibidez landu zutenean lorak eta hauek oso gustoko daukate, umek oso gustoko daukate urtaroak eta horrekin erlazionatutakoa. Gero, aritzeko badakigu. Eskuak, baita zuhaitzak egiteko ere, beraien eskuak, edo isipuk, edo margoak, papertxok, bolitak eginez, edo Picasso landu zutenean, ez zuten bakarrik bere bizitzako detailek edo hori landu, baita bere obra ere, orduan aukeratu zuten Gernika, eta osatu egin zuten, bai kolorez, margokin eta tenperakin, eta gero bai paperekin, bolitak eginez, juntzien osatzen. Intsektuak eman zituztenean, gero aprobetxatu zuten gaia, iteko mobil batzuk, edo. Udazkena, nabaritzen dela. Hau da lehenengo zikloa. Lehenengo zikloan arten, gehienetan eskola osoan egiten da gaiarekin lotutako lanak. Interesatzen zaigunean teknikak lantzea, mosketa edo isipukin ez dakizen olako margoak erabiltzen lanak edo hori, egiten dugu. Baina ez beti, baino gehienetan gaiakin lotuta. Orduan hemen loreak eman zuten, lorak eta landareak, animalik ere, orduan horrekin lotutako gauzak. Beste ekintza motakin osatzen dugu gaia, ez? Adibidez, antzerki txikitxok egiten, edo. Ulermena lantzeko, aurten, herria eta herria landu da, eta espazioa. Orduan, hori bigarren zikloan. Orduan horrekin batera egin dute konstelazioak, kaleak.
herriko kaleak, modu baten edo besten esan daiteke plastika mundua oso integratuta dagola arlo guztietan. Eta horrela, saiatzen geha aprobetxatzen. Hirugarren zikloan adibidez, aprobetxatu zuten ipuin bat, gero horri buruz egiteko marrazki bat. Marrazkia egiteko izan zen aguada antzeko gauza bat, eta egiten zen elur malutak zen ipuia, eta horrekin egin zuten elur maluta bat argizaiakin, eta gero tenpera urakin nahaztuta ikusten dezuena. Batzutan ez daukegu, igual ez dugu bilatu edo ez daukegu bilatu beharrik, agian, eskulan bat egiteko espreski gai bat. Orduan, hau egin zen bakarrik eskolako armairuk ondo harakatu ondoren, fieltro pilo bat zegoela eta pentsatu gendun, bueno, horrekin politxa izango zen, moztu eta zerbait egitea, eta hori pentsatu gendun, eta hori egin gendun. Hirugarren ziklokok landu zuten Europa, eta horrekin batera, erakusketa batean ezin dezu jarri urtean zehar egindako lan guztiak, bai, beharko genuelako toki piloa, baina bai, igual azkenengo trimestrean edo aurreko trimestrean edo trimestre baten egindako lana aukeratu eta horrekin batera zan eraikuntza bereziak edo aipagarriak eta tokiak. Hortaz aparte, hizkuntzakin lotuta daren gauzak ere baditugu. Komikia landu zenian, gero, komiki bat. Bueno, batez, bakoitzak bat, ez? Komikiak egin zituzten. Kolorekin aritu die aurten, eta aukeratu zuten artista, izan zen Van Gogh, eta bere, ez dakit, ezagunenak edo obra ezagunenak edo aukeratu, eta gero horrekin pixka bat aritu, ez? Hori ere lehenengo zikloan egin dute zerbait horri buruz. Eta gero kolore nahasketak eta kolore primariok eta dana da aipagarria, baina hau batez ere duela urte batzuk eskolako juten ziren Azpazera eta Zarren egoitzetara, eta hori abestera, Santagedagunian edo hola. Eta duela 2 edo 3, bizpahiru urte, haiek eskaini egin ziguten, beraiek egiten zuten lana, ea nahi genduen ikasi, eta orduan trukaketa hori egiten da, eta oso esperientzia polita eta atsegina izan da. Aurten egin dituzte, Azpazekok juten die eskolara, eta erakutsi egiten diete umeei, eta saski hauek egin dituzte aurten.